Kaixo eta ongi etorriak bioklogia podcast honetara. Hemen zientzia, teknologia eta hauen harremanak gizartearekin lantzen ditugu eta adituekin, zientzilariekin eta beste akademiko edo adituekin halako gaiak, gai interesgarriak lantzen ditugu. Gaur gurekin Maria Arnaiz González daukagu, Gasteizetik etorritakoa, bera CIC Energigune ikerketa zentruan egiten du lan, nun europear proiektu batzuk eta zuzentzen ditu, eta bere ikerketa bateria edo energiaren gordeketarekin erlazionatuta dago, edo hori da bere ikerketa gaiak nagusiki, eta batez ere jasangarritasunari, zirkularitateari begira. Izugarrizko lan behartzua eta interesgarria egiten du Maria, eta, halako gaiak landu ditugu, elkarrizketa honetan berarekin, eta baita ere, kasu honetan, baita ere emakumeak zientzian, programazioan, emakumeak zientzian, zientziari esker, Maria daukagu gurekin, beraz, beste gai, baita ere landu ditugu, adibidez emakumeen egoera zientzian, baita ere zelan bultzatu dezakegu hezkuntza, zelan bultzatu dezakegu, zelan kaleratu dezakegu zientzia, eta baita ere oinarrizko gauzak, adibidez zer den energia, zer da bateria bat, zelan funtzionatzen du bateria bat, eta zein izan da bateriaren evoluzioa, eta zein da baterien etorkizuna, jasangarritasun, zirkularitate helburu horiek lortzeko. Baina, gai pilo ikutu ditugu gaur, oso elkarrizketa interesgarri bat izan da, eta adiegon gozatuko duzue Mariarekin izan dugun elkarrizketa hau gustatuko zaizue, beraz jarraitu. Kaixo, Maria. Kaixo. Ongitorria bioklogia podcast honetara, mila esker etortzea gaitik. Eta gainera bereziki saio honetan, baita ere saio berezia da, emakumeak zientzia eta biok elkartea elkarrekin garatzen dugun, antolatzen dugun saioa da. Eta, zu emakume zientzilaria, euskalduna zara, eta ingeniero kimikoa, ingenieritza bat egin duzu. Hori da, bai. Hori baita ere, gaur egun ez da hain berezia, baina, oraindik hainbeste emakume ingenieritza egiten dituzten emakumeak hainbeste ez dira. Hori baita aztertuko dugu apur bat. Baina, zure ikerketa batez ere energiaren gordeketan, baterietan, eta hori da lantzen duzuna, ez da, Maria? Bai, hori da. Bale, guazen kakora. Zer da? Oinarri da, zer da energia? Nik askotan hori guztiok dakigu, eta dakigu energia gauzak mugitzen ditu dela, eta energia motak, eta ikastolan institutuan, eta aztertu ditugu energia motak, energia potentziala, zinetiko, hori guztia, baina nik gutxienez, eta ni biologo naiz, baina energiak biologia munduan eta sistema biologikotan ulertzen dut, da energia biokimikoa, nolabait lotura kimikoak agertzen direnean, hortik agertzen da energia biologikoa, baina, orokorrean, nola azaldu dezakegu zer da energia? Energia da sistema batek behar duen lan bat mugitzeko edo eraldatzeko. Orduan, energia mota ezberdin pila daude,
aipatu duzu moduan, dago energia sinetikoa, energia gravitatorioa, energia eguzkiko energia, orduan, gauza oinarrizkoa da, energia ez dela ez sortzen, ez destruitzen, bakarrik eraldatzen da. Gure mundua energia da. Eta adibidez, hori ni lan egiten dut baterietan, eta hor energia elektrikoa, energia kimikora eraldatzen da, eta holan elektrizitateak generatzen ditu erreakzio hauek gero mugimendu bat sortzeko adibidez. Orduan, bateriak, kotxe elektrikoan izan alditugun bateria horiek, kargatu egiten dira, erreakzio kimiko bat eman, eta bateria hori kargatuta, gero kotxearen mugimendua albidetzen du. Vale, baina energia, kasu honetan energia dirudienez, vibrazio mugimenduarekin lotura bat dauka, ez da? Baita. Energia metatu dezakegu adibidez vibrazioengatik, mugimenduagaitik, edo turbinengatik, edo nola ditzen dira, eoliko... Bai, ez dakit nola esaten dena, baina haize mugimendua gaitik. Hor mugimendu horrek... Aerogeneratzaileak. Energia generatzen du eta energia hori metatu dezakegu. Eta hor bateriak energia hori metatuko dute. Edo eguzkiak plaka solarretan, eguzkiak hor energia eraldatzen du, eguzkiko energia plaketan eraldatzen du, eta gero bateria baten metatu dezakegu, ondoren beste leku batera mugitzeko. Bale, aztertu dezagu hori. Zezke, egia esateko, ez da kontzeptu erraza. Ez. Ni adibidez, biologian baita ere, sistema biologikoak, gure neuronak, gure bihotzeko zelulak, gure hainbeste zelulak, edo uste dut guztiak, elektrizitatea erabiltzen dute. Bai, eta adibidez, neuronetan, ni badakit gertatzen dena da, neuronaren membranatik, hau da, zelularen membranatik kanpo eta barne, nolabait ioiak aldatzen direla, eta ioi alde batetan daukazu ioi positiboak eta bestean negatiboak. Eta ioien nolabait mugipen hori membranan zehar sortzen du potentzial diferentzia bat, negatibo-positibo potentzial diferentzia bat, eta hori da nolabait korrontea sortzen duena zelula batetan. Hori gutxi gora bera gulertzen dut. Adibidez, eguzki energia fotoiak dira. Eta fotoiak jotzen dute eguzki plakeren aurka. Fotoi horiek nolabait zer egiten dute plaketan? Horren ezagutza espezifikoak ez da nire ambitoa. Baina bateria batean azaldu bezakit. Ikusi dezagun, adibidez, bateria, hemen daukagu bateria bat, ez da? Eta, nahi baduzu, zuk hartu, zukalakoak lantzen dituzu. Bai, horrelakoak egiten ditu, horrelako txikitxoak. Ordan, holako bateria batek, hemen barruan dauka bere elektrodo positiboa, dela katodoa, banatuta dago separadore batekin, banatzaile batekin. Hau dago bustita elektrolito likido batekin, eta gero beste aldean elektrodo negatiboa egongo da, anodoa deitzen dena. Ordan, horrekin daukagu bateria sistema montauta, hauek dira korektor de korriente, korronte jasotzailea edo korrentea bideratzailea. Orduan, bateria kargatuta izan dezakegu, hala ez, eta konektatzen dugunean korronte elektriko batera kargatu dezakegu, bateria kargatuta dagoenean, bateria kargatzen da elektrizitate horrekin, elektroi horiek generatuko dute katodoan, elektropositiboan eta elektrodonegatiboan dagoen materialen
erreakzio kimikoa, erreakzio faradaikoak, baina hori gertatuko da baita elektrolito likido hortan murgilduta daudelako. Orduan, elektrizitatea sartzen dugunean, erreakzio horiek bideratzen ditugu, oksidatu edo erreduzituko da material bakoitza, holan kargatuta geratzen dira, eta gero deskargatzerako momentuan erreakzio horiek beste bideruntz joango dira. Oksidatu bada erreduzitu eta erreduzitu bada oksidatu. Orduan, bateria kargatuta daukagunean energia hori daukagu eta gero askatu dezakegu. Orduan adibidez, plaka solarretako energia hori bihurtuko da elektrizitate hemen metatuz eta gero alderantziz. Bale, guazen poliki. Zeren eta hainbeste gauza aipatu dituzu, eta baita ere, uste dut entzuleak, eta ni baita, hobeto ulertzeko, aipatu dituzu elektrolitoak, katodo eta anodo. Aipatu duzu elektroiak. Hor agertu dira hitz tekniko batzuk, Faraday erreakzioak. Osea, nik hori ikusi nuen behar bada institutoan, eta baina ez dut gogoratzen askorik. Beraz, guazen poliki. Elektroiak dira atomoen ingurunean, nolabait orbiten daukaten atomoen parte bat, ezta? Elektroiak nolabait orbita horietatik mugitu daitezke eta orbita horietatik kanpo. Elektroiak jun daitezke atomo batetik bestera. Adibidez, reakzio kimikoetan halakoak gertatzen dira. Eta horrelakotan, energia baita ere, nolabait sortzen da, mugitzen da toki batetik bestera. Ezta? Pila batetan, aipatu duzu, daukagu alde batetik elektrolitoak. Hori baita daukagu sistema biologikotan. Garunan, bihotzan, muskuloetan, elektrolitoak gutxienez biologian beharrezkoak dira elektroioien mugiketa errazteko. Bideratzeko. Orduan, pila honen barruan daukagu elektrolitoak. Elektrolito, sistema biologikotan dira ioiak, sodio, potasio, hemen berdin. Antzekoak, ez da? Hau ze elektrolito dauka? Honek segurazki litio-ioizkoa da, beraz litiozko gatz bat. Litioa da oso erabila gaur egun, oso egokia. Zergaitik da litioa nolabait aukera on bat, ze orain dela behar bada 20 urte edo ez zen litioa erabiltzen, ez da? Litiozko bateriak, bateriak existitu izan direla errekargarriak izan gabe. Litio-ioiak ahalbidetzen duena baita dela, bateria hauek, teknologia honek, litio-ioi bateriak berriz ere kargatu daitezkela. Orduan, ematen diren erreakzioak pila deskargatu, baina berriz ere kargatu daitekela. Ez dira erreakzio irreversibleak edo baizik eta reversibleak dira. Orduan, hori izan da litio-ioiaren... Eta uste dut baita ere litioa egokia dela zeren eta nolabait volumen txiki batetan volumen txikia. Asko sartu daitezke. Litio-ioizko bateriak erabiltzen, ditugun bateria birkargatzeko almena daukatenak, gaur egun ia danak litio-ioizkoak dira. Energia asko eman dezakete, volumen txikian, orduan ordenagailutarako, mobiletarako ditugun bateriak dira horiek. Txikiak izan aldira eta energia asko eman. Orduan, hor daukagu gure elektrolitroa. Gero aipatuko ditugu beste batzuk eta itzuliko gara litiora, ze gauza interesgarriak daude litioaren evoluzioaren inguruan. Daukagu elektrolitoa, eta nolabait pila hau kargatzeko, ordenagailuren pila kargatzeko edo mugikorraren pila kargatzeko elektrizitatea. Konektatzen dugunean gure mugikorra elektrizitatera,
zer gertatzen da, zer doa kable horretatik mugikorraren pilara. Zer mugitzen da? Elektroiak. Elektroiak. Bai. Vale, orduan hor dago elektroi fluxu bat, ez da? Elektroiak pasatuko dira bateriatik. Ez dira hor geratzen. Ez. Pasatzen dira hortik. Pasatzen direnean hortik, bateria aipatu duzu. Osea, sartzen dira elektrolitoan, elektrolitoak dira... Sartzen dira elektrodoetara. Orduan, vale. elektrodoak material batzuk dituzte, zeinak oksidatu edo erreduzitu daitezken, hori katodoaren kasuan, gero materialaren arabera sortu diren litio-ioiak interkalatu edo mekanismo ezberdinak daude gero materialetan. Vale, ordan, aipatu duzu, oksidatu, erreduzitu. Bai. Claro, zurentzako hori da egunerokoa, baina zulentzako eta nirentzako ez da oinarrizko gauza bat, beraz ikusi ezagun. Oksidazioa eta erredukzioa. Hor elektroien gehiketa edo elektroien galketa bat dago, ez da? Hor bai, eta horrekin ioiak askatzen dira. Eta ioiek izango dira erreakzio kimikoa albidetzen dutena, gutxi gora bere esan da. Oso erraz azaltzea. Vale, guazen aztertzen... Ez dakit kapasa naizen, baina da materiala, daukagun materiala hor, elektropositiboan, aldatzen da egoera. Izaera aldatzen da. Beraz, korrontea altzen da eta jongo da alderdi positibora. Bai. Edo bietara. Bietara. Vale. Jongo da bietara. Biak batera mugitzen, erreakzionatzen dute. Bata modu batean eta bestea kontrakoan. Orduan horrela, bi materialak helduko dira egoera batera non kargatuta dauden. Vale. Kargatuta egotea esan nahi du elektroiez beteta egotea? Energia izatea, bai. Bai, baina energia kasu honetan izango da pilan barruan kargatzen dugunean pila bat, barruan gertatzen dena, hau da, elektrolito hoien barruan eta... Elektrolito da albidetzen duena erreakzio horiek gertatzea. Elektrolito barik ezen ezer gertatuko. Da piztina moduko. Eta hor daude elektrodak eta elektrolito ingurumen horri esker eta elektrizitateari esker ioiak mugitzen dira. Ioiaren mugimendua albidetzen du. Eta gero, adibidez, daukagun banatzailea da usteko pasatzen ioiak bakarrik. Vale. Ioiak dira kargatutak dauden, bai positibo, bai negatiboki, bai, hori da. Kargatutak dauden atomoak edo molekulak edo atomoak izango dira. Vale. Baina, orduan, pila bat, osea, karo, aipatu duzu, pila bat da, elektrolitoa da piscina bat bezala. Bai, da bai, materialak hortan murgilduta. Izango litzateke kargatzen dugunean piztina betetzen dugula, urarekin? Antzeko metafora bat egin dezakegu? Ez, vale. Ez que ez dakit nun, irakurri dut, baita ere, elektroiak nolabait ikusi, metafora bat egiteko, elektroiak ikusi daitezke ura bezala. Eta pila da ura kargatzea, eta uraren mugimendua pila hori, mugikorra pizterakoan, pila horretik irteten dira dago korronte bat, eta korronte horren bidez elektroiak pasatzen dira, eta elektroiak ez dira energia, baina elektroiak nolabait energia ematen dute. Horrelako izango txateke gutxi gora bera? Bai, gutxi gora bera. Vale, ez que nolabait dira... Ez neukan adibide hori ikusita. Ez dira kontzeptu batere errazak. Eta gero, bueno, vale, orduan daukagu anodo eta katodo, daukagu barruan elektrolitoak, daukagu elektrolitoak kasu honetan litioa da,
Bueno, Ez. litio gatz bat dauka. Vale, litio daukan gatz bat. Osea, elektrolitoa likido bat, kasu honetan imaginatzen dudala organikoa, litiozko gatz batekin. Eta kasu honetan katodoa izango da litiozko material bat baita. Vale. Eta anodoa imaginatzen dut grafitoa. Separatzailea, aipatu duzu. Bai. Separatzailea zer egiten du baterian barruan? Elektropositiboa eta negatiboa banatzea. Banatu. Beraz, elektroien arteko ezberdintasun hori mantendu. Bai. Hau egiten dudanean, hor separatzailean nolabait hemen daude elektrodo batzuk hor prest irteteko. Bai, irteteko hori da. Eta hau egiten baldin badut, irteten dira, hemendik korrontea doa, elektroiak hemendik doaz, hemen, led bat ez dakit, baina bombilla arrunt bat, erresistentzia bat dauka. Orduan, hor elektroiak eta pasatzerakoan, korronte hori pasatzerakoan, erresistentzia horrekin berotzen da, eta argia sortzen du. Bai. Led batekin ez dakit zer gertatzen den. Antzerakoa, Antzerakoa, bale. Eta horrela, nolabait energia eraldatu dugu, nolabait, eta bihurtu, argian bihurtu inda. Vale. Baina, hemendik itzultzen dira, berriro, itzultzen dira bateriara, hau egiten baldin badut, ez dago argirik. Ez dago korronterik. Vale. Galderatxo bat, hau, honi buelta ematen badiot, zergaitik ez da ezer gertatzen? Bere norantza egokian egon behar delako. Hemen, segurazki izango da polo negatibo, positibo. Vale, orduan norantza garrantzitsua da, eta norantzaren ezaugarri hau mantendu behar da. Hori, posible izateko korronte hori hortik pasatzen. Claro, honi buelta bat ematen badiot, ez da bile zer ez da hemendik irteten elektroirik. Nolabait, hor prest dauden elektroi horiek ez dute aurkitzen bide bat. Biderik, hori da. Vale. Bueno, argitu ditugu gauza batzuk, Ez da hain erreza. Bale, bueno, ikusi dugu gutxi gora bera zelan funtzionatzen duen bateria bat, pila bat, eta galdetu nahi dizut, ja guazen sakonera. Zein izan da pilen evoluzioa? Azkenengo, ez dakit noiz agertu ziren lehen pila kimikoak, baina zein izan da apurtxo bet evoluzioa, hori elektrolitoen materialein begira, ez dakit separatzaile horien, manatzaile horien begira, zein izan da evoluzioa, eta nun gaude, gutxi gora bera gaur, eta zein da etorkizuna dakarrena. Teknikoki begiratuta. Eta baita ere noski zein da zure ikerketa orokorrean, eta gero aztertuko dugu poliki. Vale. Bueno, pilak ezagutzen ditugunetik, zieratik hau da 1800. Momentu hortan deskubritu izan zen gutxi gora bera urtea, 1800 bai. inguru. Ni hori zehatzmeaztasunak ez ditu behar, ez. Gaineraz dut inoz gogoratzen. Ni gogoratzen dut tesia idazten nuela, hasieratik hasi nintzela evoluzio hori aztertzen, eta nola Luigi Galvani izan zen lehenengokoa, animali batean sartu zituela metal batzuk eta batean mugitu zela. Superpolita hori, Galvani eta galvanismoa, hora gertu zen Galvani, sortu zuen jakin barik, hori metal batzuk jarri zuen igel baten hanketan, eta ikusi zuen muskulo horiek batean mugitu. Eta hanka nolabait mugitzen zen.
eta nolabait igelak noski hildak zeuden. Edo, bueno, nik alako esperimentuak egin ditut unibertsitatean, Inglaterran, eta horre egiten genuena baita ere zen kimikoki eta elektrikoki lortzen genuen igelen hankak luzatzea. Nahiko liluragarria. Eta gainera honekin zer gertatu zen, galvanismoa agertu zen, eta galvanismoarekin hori nolabait Europan zehar hasi ziren elektrizitate show hauek egiten, erakusketa hauek egiten, magia bezalakoak. Eta nolabait galvanista batzuk egiten zuten bizitzara itzultzen zituzten personak eta alakoak, ez da? Azten ziren hor frogak egiten lehen da bizi animalen igelaren hankekin eta gero egiten zuten show bat erakusten elektrizitarekin itzultzen zutela pertsona batzuek bizitzara eta hortik baita ere dator Frankenstein, Mary Shelleyren izugarrizko novela hori zientzia fikzio lehen atariko bat, ez da? Baina parkatu jarraitu azalpenarekin. Hori pizkat hasiera gero Alessandro Voltak azaldu zuela nola. Azaldu zuen printzipioa. Bai, azaldu zuen ja printzipioa eta hortik aurrera ja egin zen lehenengoko pila galvanostatikoa. Eta etortzen gara azkenean piletatik edo baterietatik ez zirela birkargarriak. Orduan, hor egonda hasiera esan dezakegu pilen inguruan, eta gero lehenengoko litio-ioizko bateriak birkargarriak izan ziren 1991an, Sonic atera zituela, okeres banago, eta hor ja hasi zen evoluzio guztia litio-ioizko baterietan eta gaur egun ezagutzen ditugun baterietan. Lehenengo bateriak horiek aipatu dituzun pila galvanikoak. Zerekin zeuden egindak? Zein zen materiala elektrolitoa eta? Uste dut cobre zinc bezalako plaka, baina ez nago oso ziur, baina horiek ez ziren birkargarriak. Horiek benkargatuta erabilal ziren eta listo. Eta gero hori litio-ioizko baterietan... Eta horiek pozointxoak edo kutsatzaileak, ez da? Segurazki baiet. Erabiltzen ziren beste konposatuak segurazki... Claro, ze hor daude beste konposatu batzuk. Material batzuk bai izango zirela kritikoagoak edo haien erabilpena. Eta hori, gero, litio-ioizko bateriak hasi ziren, hor ikerketa egon zen elektropositiboko material ezberdinetan, hor Nobel saria eman zuten duela urte batzuk Goodenough deitzen zen ikertzaile bati. Nola? John Goodenough. John Goodenough. Zer asmatu zuen? Azaltzen zuen material katodiko horren printzipioa edo kapasa zela litio-ioizko baterietan sartzeko material hori erabiltzeko. Gora bera bere mekanismoa. Eta gero hori urte hauetan zehar bateria horiek pasa izan dugu mobilak izatera, ordenagailu portatilak izatera, autoelektrikoa ezagutzera gaur egun, ordan evoluzio hori egonda. Gaur egun kotxe elektrikoa, autoelektrikoa posible da bateria hoiei esker. Eta gero ja gaur egun dagoen ikerkuntza gehiago edo dagoen evoluzioa oinarrituta dago baita bateria horiek jasangarriagoak egitera. Kobaltoa zegoen elektrodo positiboan edo dago, orain gaur egungo ditugun bateria batzutan kobaltoa dago eta kobaltoa toksikoa da, kobaltoa kendu behar da. Eta orduan lana dago material jasangarriagoak elortzera, baita energia gehiago metatzeko aukera daukaten materialak erabiltzera. Hori litio-ioizko baterietatik eta gero dagoen evoluzio handi bat baita da beste teknologia batzuk garatzera. Adibidez daukagu litio-ioi direla bi elektrodo, litio-metala dala beste teknologia baita direla bi elektrodo, baina bata da litio-metalikoa eta horrek eman aldituen abantaiak baita energia metatzeko kantitatearen inguruan.
baita dago elektrolito likidoa erabili beharrean elektrolito solidoa, horrek albidetzen duela bateriak dentsoagoak egitera, txikiagoak, baina pues, beste limitazio batzuk ditu. Gero baita pasatzen gara litioa erabiltzetik sodioa erabiltzera, adibidez, baita daude aluminiozko bateriak, uste dute ikertu izan dira kaltziozko bateriak, hor daude beste kimika ezberdinak batzuk oso esploratorioak oraindik eta beste batzuk errealagoak direla sodioa adibidez erabiltzea. Sodio. Bai, orduan, hori pasa izan gara, ezin diren bateria kargatu ezin direna, kargatu aldirenetatik litiozko evoluzio osora eta gaur egun arte ikerketa mailan beste kimika batzuk ikertzen direla. Vale. Litioarekin nolabait zerbait interesgarri aipatu nahi nuke. Litioaren ikerketa zuk aipatu duzun bezala, ez da? 80ko hamarkadan, 81an, 82an nolabait eredu komerzial batetan erabiltzen da. Baina litio ikerkuntza ikerketak nolabait nagusi izan ziren momentutik eta nolabait ikerlariak ikusi zuten litioa erabilgarria zela. Merkatura heldu baino lehen 30 bat urte pasatu ziren. Eta gainera claro, behar badazuk ez dituzu inoiz erabili, baina Walkman eta alakoak nolabait erabilgarri izan ziren, agertu ziren, bateria hauek gaitik, aldaketa hau dela eta, litiozko bateria barik, Walkman eta alakoak, Discman gero eta alakoak erabilizinak ziren, ez da? Baina denpora, gaur egun denpora pilo dirudi 30 urte laborategitik merkatura pasatzeko. Bai. Zuekin gaur egun zuek lantzen duzuen teknologiarekin eta ikusiko dugu zehatzago zein den zuek lantzen duzuen teknologiak. Uste duzu baita ere 30 urte beharko ditugula? Espero ez, baina egia da garapena oso handi bat dago. Guk esaten dugun bezala, atomotik dispositibora izugarrizko ikerketa eta lana dago esparru ezberdinetatik. Eta adibidez energigunen nik lan egiten duan tokian, lan egiten dugu puntu batetik bestera arte. Atomotik dispositibo arte. Eta hori esan nahi du, lehen da bizi, materialak aukeratu behar dira. Aukeratu behar dira materialak egokiak direnak teknologiarako. Kapasak direna, hori energia asko metatzeko. Orduan, lehen da bizi, materialen aukeraketa bat egon behar da. Demostratu behar da hori balio duela. Hori behin demostratuta, zientzia, oinarrizko zientzian, modu batean esan da, gero fabrikazio bat egon behar da baita. Orduan, nik lehen aipatu ditudan elektrodoak, hor bateria hortan oso txikitxoa zen, baina behar ditugunak dira handiak, eta hortarako formulazioak egin, adibidez, bizkotxo bat egiteko moduan, ez? Behar duzula, azukrea, harina, arrautzak, oso antzerakoa behar dugu egiteko elektrodo horiek. Sukaldaritza. Nik beti esaten dut sukaldaritzarekin oso erlazionatuta dagoela. Zientzia, askotan, jendea zato, zientzia oso zaila bakarrik adituentzako sukaldaritza. Bai. Sukaldaritza zientzia bat da. Errezeta protokoloa jarraitu behar duzu zehatz-mehatz. Baina sukaldaritza. Hor daukagu material dena oinarrizko materiala, baina behar ditugu beste material batzuk elektrizitatea ondo konduzitzeko, behar dugu beste material bat dala aglutinantea deitzen duguna dala, hori material guzti horiek danak batera biltzeko eta gero elektrodo horiek dira pintura moduko bat izango balitz moduan, aluminio batean botata. Ordan, pintura hori izango zen, gure bizkotxoko masa, horrek beste lan bat dauka baita. Formulazio hori egokia izatea, eta ni hortan lan egiten dut zehazki formulazio horietan,
egokia izatea eta ondo egitea dago beste lan bat hor. Lortzea zerbait oso ondo, oso homogeneoa beste lan bat da. Ze, krakak izan alditugu, heterogeneoak, aglomeratuak, gurina ondo banatuta ez dagoenean, bizkotxa igotzen ez da, olako gauzak, hor beste lan bat da. Hori da, konposatuen mailan garapen asko egon behar da, gero dispositibo batean, gu adibidez lan egiten dugu prototipo, olako tamainako prototipotan, txikitxotan. Adibidez, mugikor baten tamaina. Bai, olako zerbait, bai, hori da. Claro, prototipo horiek gero, helburua izango da, horiek handitzea. Handitzea, hori da. Orduan, lan asko dago, pausoka lan asko egiten da, eta bidean optimizazioak egiten dira, eta bidean batzutan, zerbait pentsatu duzuna, zela superona, gero handitzen duzunean, edo eskala handiago batera mugitzen duzunean, konturatzen zara, ez dituela hainbeste abantaiak, edo ukitu behar duzula konposatua hobeto bateria bera hobeto funtzionatzeko, eta gero kontzeptu hori edo prototipoa kimika dagoenean ondo bermatzen duzula, ondo funtzionatzen duela, gero bateria horiek baita pasa behar dira. Modulu batera, bateri pack batera, eta hori jasartzen da elektronika, nola funtzionatzen duten baita kondizio ekstremotan, baldintza, bero asko ez da, hori, bero asko, ez da ona, ez da? Hotza, ez, vibrazioa, irakurri dentzun dut. Temperatura altua normalean ez da ondo elektrolitoa gaitik, likido horrengatik, degradatzen delako temperatura altuetan, ordan hor beste lan bat dago elektrolito hori aukeratzean. Ordan, hain bide handia dago, batzutan, laborategian ikertzen denatik edo aurkitzen denatik dispositibo batera edo aplikazio batean aurkitzera bidea luzea da. Horregatiko 30 urte horiek. Agian ez da inbeste. Baita ere, dirudienez, orain adibidez dago izugarrizko diru sarrera inbertsioak inteligentzia artifiziala. Ez? Ikerketaren militarra eta IA eramaten dute parte alderdi nagusia. Zoritxarrez, edo zorionez, eta militarra ez, baina iarekin ikusi behar, ez da? Baina dirudienez, hor baitare enpresak diru asko sartzen dute. Baina irakurri dut bateriekin ezain beste. Zeren eta prozesu hau, hain luzea denez, inbertsoreak bere dirua berreskuratu nahi dute 6 zazpi urtetan, edo gutxiago. Eta hori ez da hainbeste gertatzen bateria ikerketa, bateria enpresekin, ez da? Ez, baina esango nuke ez dela gertatzen agian ikerketa askorekin. Bioteknologian bai, edo medikuntzan. Ikerketak apostu bat da, eta diru asko jarri behar da, baina gero ekarri daitekena oso handia da. Lortu aldena medikuntzan nagusiak izan daitezke. Orduan, hori da azkenean ikuste, inbertsore batek ikusi behar du hori, nahi badu zerbait lortu urte gutxitan ez du lortuko. Ikerketak bere denbora behar du eta denbora luzea. Eta horren aipatzen zenuela inteligentzia artifiziala. Egia da horrek lagundu dezakela, adibidez gure esparruan materialen erreakzioak ezagutzera, azkarrago identifikatzera materialak, kompatibilitatea konposatuen artean, horrek lagundu aldu. Eta adibidez Guzik Energigunen badago taldetxo bat lan egiten duela modelinean, eta olako gauzetan azkartzeko pizkat gauzen aukerak eta kombinazioak, sistema gokiagoak saiatzeko, modelizatzen, modeloak egiten, jakiteko noiz hilko zen bateria, hau zer egin dezakegun. Horrek bere garrantzia dauka. Esparru guztietan inteligentzia artifizialak lagundu dezake gauza batzuk azkarrago lortzeko. Hor bi gauza aipatu ditut, ikerketak militarrak eta IA,
Baina ikerketa militarrak baita ere hainbeste hobekuntza garatu dituzte, helburu militarrekin, baina gero gizarterako onak izan dira. Eta hauek medikuntzan erabiltzen dira eta beste arloetan. Beraz, ondorio positiboak izan daitezke. Eta baita, aipatu nahi nuen eta galdetu nahi nuen iaren eragina zuen ikerkuntzan, zeren eta ia bizkortzen du asko eta prozesu asko nolabait lehen behar bada doktorando batek behar zituen 5 urte adibidez biologian proteina baten egitura ezagutzeko eta orain iak egiten du momentu batetan. Pentsatu egon zarela 5 urte zure doktoradua egiten horretarako eta bukatuta gero 5 urte eta gero AlphaFold programa agertzen da eta ikusten duzu zuk 5 urtetan egindakoa 48 ordutan daukazula, pasada bat da, ez da? Uste dut, oraindik edo gu edo ni pertsonalki oraindik ez naiz kontziente izan dezaken impactua inteligentzia artifiziala, baina egia da eraldatuko duela daukazue 6 energigunen ian aditu bereziak edo kursoak edo ia sartzeko ikerketan? Erabiltzen dugu ChatGPT gauza batzutarako, baina erabiltzen du, ni pertsonalki oraindik ez dut ondo erabiltzen, esan beharra daukat, batzutan... Guztiok gaude hor. Bai, uste dut gaudela ikasten, eta nik adibidez erabiltzen dut asko hizkuntza, ingeles idazten dudanean zuzentzeko, eta hori da basikoena. Baina erabiltzen dut hortarako, edo batzutan laburpen bat egin honi buruz, edo bilatu, egia da, niretzat, oso lagungarria da, baina oso ondo eta kriterio oso ona izan behar duzu, nik beti diot erabiltzen dudanean, beti galdetu behar duzu, jakinez zer nahi duzun bueltan. Ze gauzak txartu egiten ditu, baina egia da oso lagungarria izan daiteketela gauza batzutarako. Egia da nik ez dakit urte batzuetan zer esango dudan, baina pertsonalki eskerrak ez dugula izan olako erramintak ikasten gaundela. Ze uste dut ez duzula berdin ikasten. Ez, baina... Eta zure burua ez dakit berdin garatzen den. Hor ez dakit, hori eta urteak izango digute zer nolako efektua izango duen gizakiaren garapenean, inteligentziaren garapenean izango duen efektua. Hori ez dakit. Hor, irekin duzu zibarrizko meloia, Maria? Baina behitu hori gertatu da baita ere pantailekin. Nolabait, sartu egin dira ordenagailuak, eta gero pantaila duen beste tresna batzuk, hasiera batetan hori zen revoluzioa eta izango zen hezkuntzarako onena, egia esateko hainbeste hezkuntza plataformak agertu dira, adibidez zientziarekin guk egin dugu itzulpen nagusi bat, biok elkartea, Science Beats deituriko zientzia hezkuntza egiteko plataforma bat, eta oso plataforma ona da zientzia ikasteko. Eredua aldatu dazko, eta eredu digitala ematen dizu baimena esperimentuak digitalki egiteko, datuak aztertzeko, bideoak ikusteko, gauzak zuzenean ikusteko, eta gainera nolabait maiz agertzen diren galderak, pentsatu behar duzu. Ez dago memoria batetan, zure memorian oinarrituta, baizik eta zure ulerpenan. Eta irakaslei asko laguntzen die, eta ikasleak nolabait gauzak ulertu behar dituzte. Beraz hor, aurrerapen nagusi egon dira, baina klaro, batean, eta orain evidentzia zientifikoa dago, eta konturatu gara, zelan beraien garuna eta beraien kapazitateak eta aldatu egin direla. Osea, nolabait
baita ere pantailak bere bizitza pribatuan hainbeste ordu erabiltzen dituztelako. Gehitu, ez dakit, behar bada egunero 5-6 ordu gazteok mugikorrarekin, eta gero beste 5 ordu ikastetxean, 4-5 ordu, gehitu, eta ordu pilo dira. Eta, klaro, pantaila azken batean da, estimulo bat. Zuk natura maldin bat zaude, edo bazo batetan bat zaude, zure ikasketak egiten, ez daukazu denetarik, hainbeste estimulo eta esperientziak eta, ez da? Baina pantailarekin, hori, irudia, soinua, eta, bueno, baina, hori behar bada irten gara gaiatik, baina, interesgarria da. Baina, begiratu dezagun apur bat, zuk aipatu duzu, nire ikerketan, eta gainera ikusi dut dauzkazun proiektu batzuk, Europarekin, beste ikerketa zentroekin, baita ere talgo enpresarekin, sartuta dago, proiektu honetan. Eta gainera, nahiko gustatu zait, ikusi dut komiki bat sortu duzuela. Gainera sortu dute zure komunikazio arduradunak. Lan bikaina. Gustatzen zait, alako eredu ezberdinak erabiltzen direnean zientzia komunikatzeko, komikiak eta hori ikusi dut hainbeste talde, eta bakoitzak egiten du bere atala. Bere atantza. Eta, bueno, Europaren diru laguntza batekin, Frantziako, Alemaniako, hainbeste herrietako ikerketa zentroak hor daude, eta bakoitzak atal batetan nagusi, aipatu duzu, zuk jartzen duzu margoa, ez da? Eta jartzen duzu margoa, metafora hori azalduko duzu zehatzago zer da zure lana, zure ikerketa, zure zeregina, zure helburua. Proiektu honetan jarri dezaket pizkate kontestuan. Ederto. Esan bezala, proiektu hau Music deitzen da. Music, bai. Materials for Sustainable Sodium Ion Capacitors da izena, orduan lan egiten dugu, ez da bateria teknologia, da beste teknologia bat dala kondentsadore hibridoak, agian hasi naitekela hori azaltzen. Bai. Dauzkagu bateriak, ematen dutela energia asko, denbora luze batez. Luze baten zehar eta poliki. Hori da, eta gero daukagu beste teknologia bat direla kondentsadoreak, ematen dutela energia gutxi, baina oso askar. Eta adibideak jartzearen kondentsadoreak argazki baterako flasha. Olako energia gutxiko dispositiboak. Edo kotxea pizteko... Olakoak. Orduan, aldeatik ditu bateriak eta kondentsadoreak. Eta Zik Energigunen egiten dugu lan baita kondentsadore hibridoa deitzen den teknologian dala. Lehen aipatu dugun elektrodo positibo eta negatiboak, hartzen du elektrodo negatibo bat bateriaarena, eta hartzen du elektrodo positiboa kondentsadorearena. Orduan, bi elektrodo horiek bateratuz, sistema edo teknologia berri bat garatzen dugu. Eta horrek ematen digu, baterien energia gutxi gora bera eta kondentsadoren askartasuna. Orduan, bien abantaiak bateratzean saiatzen gara. Asuntua da ez dala holan, ez dugula lortzen bateria baten energia eta kondentsadore baten askartasuna, potentzia, lortzen dugula erdiko zerbait. Orduan, segun aplikazioa, intereseko teknologia bat izan daiteke. Behar duzunean, ez hainbeste energia, baina modu askar batean biltegiratzea. Adibidez, tranbia baten, edo, azteko energia. Azteko energia eta gero berreskuratzen duzu. Kondentsadoretik. Baita ere berreskuratzea. Berreskuratu dezakezu. Kondentsadoreara gaitik, edo... Ez, zuzartzen duzu, orain tranbietan egon daitezke baita bateriak, baina kondentsadore hibridoak ahalbidetuko du gero azkarrago kargatzea. Parada batetik bestera behar duen energia ez da zertan bateria batek eman behar duen bezain beste. Kondentsadore batek eman dezak energia hori. Orduan, nahikoa da leku batetik bestera mugitzeko, eta gero
hibridoa izatearen abantai hori da, azkarrago kargatu dezakegula. Ez dela bateriak behar duen hainbeste denbora kargatzeko. Ordan gu lan egiten dugu teknologia hortan, eta music proiektu hontan kolaboratzaile ezberdinak ditugu Europan zehar, teknologia honen konposatu ezberdinetan lan egiten dutenak. Vale. Ordan batzuk garatzen dituzte elektronegatiborako materialak, beste batzuk elektrolitoa, lehen aipatu dugun elektrolitoa, materialak adibidez Frantzian gehiago, elektrolitoa Alemanian, gero daukagu baita planta pilotoan egiten duen edo handiago egiten duen teknologia honek Noruegan daude, eta gero Espainia mailan daukagu Talgo, aplikazio moduan, kondentsadore hauek nahi ditugu trenetan jarri, ikusi beharko zen, eta oraindik hortan gaude, ea bakarrik sodio joi kondentsadoreak, edo beste bat, edo bateria batekin akoplatuta hor, teknologien bateraketa edo hibriditasun hori baita dago. Eta gero dago Biker baita Gasteizen egiten duela modulua, eta gure kasuan guk egiten dugu aipatutako pintura horiek, ez? Orduan, hau pizkat gehiago azaltzeko, katodotan anodotan erreakzionatzen duten materialak, materialak dira hautsak. Osa, normalean dira hautsak, orduan, hauts hori bihurtu behar duzu kapa fin baten moduan. Vale. Pintura moduan. Ez que deitu aldiogu pintura. Hautsa aipatzen duzunean, da mineral baten hautsa? Bai. Dira, kasu honetan, dira danak ikatzak. Gatzak. Ikatzak. Ikatzak. Vale. Orduan, adibidez, elektropositiboko ikatza da, ikatz bat oso porotsua. Bertan ioiak absorbitzen dituelako. Gordetzeko. Beste ikatza adibidez, ez daukan beste porotasuna, dira safla modukoak, ez da grafitoa, da ikatz gogorra, deitzen dena, eta hor interkalatzen dira ioiak. Orduan, energia metatzeko mekanismoa ezberdina da. Bat, denbora gehiago behar du, eta beste azkarragoa da, horregatik bateria eta kondentsadoreak. Eta gu adibidez, hori hauts bat da, baina hauts horri eman behar diogu pintura hori eratzekoa. Orduan, hortarako behar dugu lehen aipatudan aglutinatzailea, normalan dara polimero bat, eta gero ikatzen... Polimero aipatzen duzunean, denok ulertzeko? Hori, izan nahi du, nolabait molekula komplexu bat. Bai, eta lan egiten du pegamentu moduan. Vale. Esan dezak, más o menos. Eta orduan, guk lan egiten dugu, hori tintak deitu aldiegu baita, pintura, aipatzen duan pintura hori, tinta ezberdinak dira, eta lan egiten dugu, aukeratzen dugun, hautso hauek daukate polimeroa, pegamentua deitu dudana, eta gero baita dispertsatzen da likido batean. Nahasketa hori ondo egiteko, bizkotxoan izango zirenak arrautzak. Arrautzak, gurina eta azukrea, gurea ikatza, polimeroa, eta likido hori, orain arte izan da likido organiko bat, toksikoa dena. Toksikoa da ingurumenarentzat, guretzat, eta gainera, behin likido hori izan da, lehortu behar dugu. Orduan, lehortze horrek baita energia asko behar du. Orduan, guk egiten dugu lan, formulazio hori, konposatu bakoitzaren portzentaia optimizatzean, eta baita likido toksiko hori aldatzea. Orduan, proiektu hontan, music proiektuan, lan egiten egon izan gara urarekin. Likido organiko toksiko bat izan beharren, urarekin lan egitera. Horrek zer eragiten du, adibidez, aukeratzen dugun polimeroa, pegamentua, ez da berdina. Aukeratu behar dugu polimero egokiak. Gero baita gertatzen da, pintura hori jartzen dugunean aluminioan, lehortzerakoan arazoak agertzen dira. Ez da berdin lehortzen likido bat edo beste batek. Orduan, hor lan egiten dugu baita lehortze abiaduretan, baita elektrodo, egiten dugun pintura horren lodiera optimizatzean, dentsitatea, ordan fiken ergigunen eta gure taldeak zehazki lan egiten du bereziki hortan.
Vale. Ni gogoratzen dut txikian nintzenean bateriak irekitzen nituela. Bai. Bai, orain dela asko ez dute bateria bat ireki, baina, claro... Ez dut gomendatzen. Ez da? Baina, bueno, hori, jakin mina, txikia zarenean daukazun jakin mina, eta hor, irekitzen bateria begiratzen, eta uste dut, barrukoa goratzen dut beltza eta karboi antzeko zerbait, zen behar bada grafitoa, edo behar bada zerbait porotsua baita ere hor elektroioiek ordetzeko. Normalean iluna izango da, ez bada grafitoa bera delako, beste materialak baita segurazki katzen bat zeukaten eroaleak izateko. Ze bestela batzuk ez dira eroale nahiko onak, eta orduan ikatzezko errekubrimenduak egiten dizkiegu. Orduan, elektrodoak begibistaz ikusita, ia berdindu zein den dala grisa beltza. Gris beltz eta kolorea. ziurrago superpozointxuak zirela, edo pozointxuak zirela. Eta elektrolitoa gehiago. Baina, claro, ni txikia nintzenean ez geneuken alako kontzientziarik. Ez da gurasoak ez da ere. Pozoi horren... Gu olakoak irekitzen ditugunean egiten dugu, deitzen dira kaja de guantes, globeboxak, daudela atmosfera inerte baten. Bai. Eta hori ireki behar ditu. Claro. Imaginatu. Beraz, hauek oso kutsatxaileak dira. Bai, baina, claro, hauek naturan bukatzen dira. Bai. Bueno, hemen agertzen da... ez botatzeko. Ez botatzea zastarrontzira. Birziklatzera eramateko. Birziklatzera eraman behar. Zu badakizu zer gertatzen da birziklatzera eramaten ditugunean? Berrerabiltzen dira? Material hauek, ala ez? Helburua da hori lortzea. Dala, gaur egun bateriak ez dira birziklatzea. Hauekin zazki ez dakit. Ez dakit zer egiten da hauekin, baina helburua da birziklatzea. Konposatu, hemen imaginatzen dut banatzen dituztela, eta gero birziklatzen dutela agian materialak individualki bakoitza. Baina gaur egun ikerketa asko dago baita, ez bakarrik bagian txapita hau berrerabiltzeaz, baizik eta erabiltzen ditugun materialak, grafitoa, elektropositiboa eta berrerabiltzean. Litioa, elektrolitoak, katzak. Dago gehien bat ikerketa asko materialetan, berrerabiltzeko, ea hortik estraituta gero berriz ere pintura hauek egin alditugun ala ez, eta baita daukate lagun bat ezian irekin egin zuela, orain lanean da bilera baita elektrolitoa birziklatzea. Zaiatzea gatzoiek berreskuratzen eta berriz ere erabiltzen ze. Esango nuke baterien arazo handienetariko bat dela hori. Dara, zer egin bateria ja funtzionatzen ez duenean. Eta orduan, hori ondakina da, orduan berriz ere erabiltzeko edo baita bateriekin begiratzen dena, ez du balio aplikazio baterako, baina balio digu beste baterako. Ordan, hortan lan asko da. Nik ez dut bereziki hortan lan egiten, baina nik egiten dut, eta orain oso kontziente izan bargara, design for circularity, ez? Diseinatu, adibidez, nire lana bai oinarritzen dela, egiten duguna, egitea gero eta jasangarriago. Orduan, horrek, jasangarritasun hori hasieratik ahalbidetuko du gero birziklapena heltzen denean, dana asko errazago izatea. Nik uretan egitea edo likido organiko batean egitea aldatzen du dana. Uretan egiten dena asko errazago birziklatuko da. Ikatzak, erabiltzen ditugun ikatzak asko errazago birziklatuko dira. Polimero pegamentu hau berdin. Orduan, orain oso oinarrituta gaude, eta adibidez, Europara proiektuak eskatzen ditugunean, hori oso oinarrizkoa da. Oso oinarrizkoa. Dirua jasotzeko. Gero eta jasangarriago. Estatu batuetan alderantziz, Estatu batuen estatu dirua jasotzeko orain, Trumpekin, alderantziz. Jasangarritasuna ez da aipatu ere, bestela ez duzu jasotzen dirua. Orain dela gutxi egon naiz estatu batuetan, eta ikerlariak hori aipatzen zuten, izugarrizko, aldatu dituzte bere eskaerak guztiz, eta jasangarritasuna edo
neuroanistazuna edo genero hori guztia kendu behar. Bai. Bueno, zorionez hemen... Zorionez Europan ez. Ez. Berandu konturatu gara. Hori bai. Berandu hasi gara zirkularitatea lantzen. Bai. Baina, bueno... baina hortan gaude eta horra bideratuta gaude Europak bultzatzen gaitu. Hori proiektuak lortzeko oinarrizkoa da. Eta hortan gaude. Hortan lan egiten dugu eta beti jasangarritasunari begira. Vale. Posten naz. Claro, lehen aipatu duguna, hau, norbaitek erabilieta gero voltatzen baldin badu, nik gordetzen ditut etxean, eta etxe alboan, etxetik hurbil, daukat hauek birziklatzeko toki bat. Beraz, mesedez, birziklatu pilak, ez bota zaztarrontzira. Hau, zaztarrontzira botatzerakoan, ingurugunean bukatuko da. Adibidez, hau, zer dauka pozointzu, badakizu? Segurazki elektrolitoa, likidoa, daukan likidoa toksikoa izango da, eta elektropositiboa, segurazki. Vale. Orduan, gaur egun egiten den birziklapena ez da, oraindik egin beharko zena, baina behintzat birziklapen bat dago. Orduan, behintzat ondo banatzea da egokiena. Ez bota hondakin guztiekin, baizik eta banatu, eta birziklapena ez izan arren oraindik egokiena, birziklapen bat dago. Nik horpeti daukat galdera bat buruan, eta nolabait botako dut, baina, klaro, hau egiteko behar diren material guztiak naturatik atera ditugu, ezta? Ala artifizialki sortutak dira. Zergaitik aldetzen dut hau. Naturatik baldin badatoz, nolabait, ingurugunean egon dira. Claro, egon dira, nolazetan, meategi batetan, guztiak bildutak, ez? Litioa, guztiak mendionetan, tal, ez daude sakabanatutak. Baina naturan egon dira. Eta horregaitik betxan dut, ulertzen dut, hau, naturan botatzen baldin badugu, uretan bukatuko duela, basoetan, animalietara helduko dela, pozoino jerrek sakabanatuko direla, baina, baita ere, naturan aurkitzen dira, alako sustantzia askok naturatik atera, atera behar ditugu erabiltzeko. Baina, hor da nire ez jakintasuna. Baina, material batzuk agian etorri izan dira naturaltik, baina eraldatu izan dira hor erabilial izateko. Kutsagarriagoak bihurtzen. Bai, edo izan dira, naturatik lortu dena, izan da prekurtsorea sintetizatzeko, lortzeko beste zerbait agian toksikoa dena. Eta konzentrazioa behar bada baita ere, eta gainera hori sakabanaketa, hau naturan behar bada... Eta gain zegoen leku batean, baina ez bestea. Claro, bai. Zentsua dauka. Europa aipatu duzu, eta hortan gabiltza, birziklapena, zirkularitatea bultzatzeko, hori da nagusi ikerketa proiektuetan. Nor dauka abantaila baterian, eta guztu du bakit zer esango duzun, nor dauka abantaila bateria ikerketan? Txina daukagu aurretik, arlo guztietan. Arlo guztietan, baina egia da, eta batzutan asko esaten da, daukagula autoelektrikoak haien bateriak dituzte. Baina gero zoa zara eta ez dakizun zer egin duten, nola egin duten, oso zaila da baita jakitea zer egiten dabiltzaten haiek. Hordan, Txina doa aurretik, Asia, esan dezakegu, doala aurretik. Korea eta Japoi. Korea eta Japoi baita. Gure aurretik doaz, orduan, eta gainera baita batzutan presioa. Ez da bakarrik teknologikoak, baina gero saltzen dutena merke saltzen dute, orduan. Atzean gaude, baina egia da, Europa mailan egiten den ikerketa ona dela, nik espero dut momentu ematean aurrera pauso bat ematea, baina egia da, atzeratuta gaudela. Ez daukat buruan soluzionik, baina atzean gaude, baina bide honean goaz, uste dut.
Eta ikerketa, maila altuko ikerketa egiten da Europa mailan. Hori ikusi dut, nabaritzen da. Askotan baita ere esan behar, orain egoera politiko honekin dirudi, Europa geratu egin dela, jokalari garrantzi gabeko jokalari bat bezala. Baina, ikerketan... Maila eta kalitatea baita Europan altua da. Altua da. Nire itziz, bai. Eta, nire ustez, eta noski beste arlotan oinarrituta, baina baita ere halako teknologietan Txina oso aurrerakuntza nagusi egin ditu azkenengo hamarkadan jasangarritasuna eta zirkularitatea bultzatu zen. Baina izugarrizko abantaiak eta bide hori hartu du. Nolabait bide baita ere merkatura begira bide nagusia delako egokiena. Bai. Hor baita ere ikusi behar du, merkatuak ikusi behar du, merkatuaren menpe gaude, baita ere merkatuak ikusi behar du, planetaren onurako diren gauzak merkatuarentzat baita ere egokiak direla, ez da? Gatza eta ura. Egin ditzakegu bateriak gatza eta urarekin, hemendik urte batzuetara, alako alde batetatik. Nolabait, toki guztietan aurkitzen diren gauzak dira, merkeak, nolabait abantai hori nagusi, ez dira kutsatzaile, berrerabili daitezke, baina behar bada ez da beharrezkoa, hau gatza eta urez barruan gatza ura eta behar bada metalen bat ekiko balu, gertatuko zena eta, erabili alda, baina limitazioak dauka, elektrolito hori ura bada, gatzarekin adibidez, ezin izango genezake gauza asko piztu. Limitazio batzuk ditu. Sortzen duen potentzia hori txikia izango litzateke. Hori da, litzateke. txikia da. Ordan hori da desabantaila edo aplikazioaren arabera. Nik beti diot ez daudela abantaiak desabantaiak. Segun ze aplikaziotarako nahi duzun, bateria mota bat edo beste bat beharko duzu. Eta bateria bat edo bestea izango da egokia. Orduan gertatzen dena, ura eta gatza erabiltzen duzunean adibidez dela, energia emateko gaitasun hori txikia izango dela. Claro. Orduan, auto bat mugitzeko, orain baldin badukazu tamaina bateko bateria bat, litio-ioizko bateria bat, olako bat jarri nahi izan ez gero, ezin izango zen sartu. Behar bada, eta etxe batetan, etxe azpian, edo hormat artean, izugarrizko bateria handia auki dezakezu. Bai. Behar bada ezakite, gainera ez dugu horatzen, baina irakurritan neukan, edo entzuta beste podcast batetan, badauela teknologia bat edo material batzuk oso egokiak, oso jasangarriak, baina behar duzu izugarrizko handia, hori superficie bat. Hori adibidez gaur egun gertatzen da sodioarekin. Sodio-ioizko bateriak daukaten. Bueno, nik gatza aipatu dut, baina sodio gatza. Sodio, aipatu duzun sodio gatza eta ura, nik hortik bideratu naiz. Ura dalako limitazio bat. Elektrolitoa denean ura hor dago muga bat potentzialean erabilde dezake baterien voltaia ez da, txikia da, orduan. Baina gero mugitzen garenean sodio-ioizko baterietara elektrolitoa izan daitekela litioskoaren oso antzerakoa. Gertatzen dena, gaur egun da volumetrikoki oraindik energia gutxiago ematen dutela. Hau da, energia berdina emateko litio-ioizko bateria baten tamaina sodio-ioizkoa baino txikiago izango da. Erdia edo, hala. Bai, horregatik adibidez sodio-ioizko bateria jarri aldira plaka solarren energia metatzeko baldin badaukagu zelaian edo nunbaiten deitzen da estazionarioetarako. Mugitu behar ez diren gauzetarako. Non volumena ez duen importa, sodio-ioizko bateriak primeran. Gaur egun... Eta badaude merkatuan. Bai, badaude... Ez daukate litio-ioizko baterien
errekorridu berdina, baina hasi dira duela gutxi merkaturatzen. Merkatuan agertzen. Eta orain egia da lana dagoela eta adibidez ja asiatik aurreratzen doazela hortan, direla sodio ioizko bateria baita saiatu integratzen autoelektrikotan. Ordan lan asko dago egiteko sodio ioizko bateria horiek litio ioizko baterien energia berdina ematera eta kargatzeko azkarrago kargatzeko ahalbidetasun hori izatean. Ordan, gaur egun sodio ioizko baterian lan asko dago pasatzeko ez bakarrik estazionarioetan erabiltzeko baizik eta baita autoelektrikoetan. Eta gu adibidez hortan lan egiten dugu baita. Vale. Saiatzen sodio ioizko bateria hauek gehiago garatzen. Etorkizunera begira eta Hor baita ere daude teknologia interesgarri batzuk. Nik askotan irakurtzen dut ekoinventos, eta hor agertzen dira batez ere teknologia berriak. Bueno, denetarik, baina ekoinventos argitarapen honetan agertzen dira hainbeste teknologia berriak. Eta hor baita ere agertzen dira nolabait pila eredu bezala funtzionatzen duten eredu, osea, nolabait aukera ez kimikoak, ez toksikoak eta guztik ezberdinak. Adibidez, pisu bat igotzea. Grua batekin pisu bat igotzea, energiarekin gauza pisudun gauza bat igo, eta gero hori eguzkia energiarekin adibidez, eta gero eguzkia juten denean, jaisten denean, hor daukazu energia potentziala, eta hori sortu dezake argiak pizteko, eta edo ura igotzea. Piscina bat mendi tontorrean edo altura batetan piscina bat, eta ura igotzea, eta gero ura berriro gauan jaisten denean, halako adibideak eta funtzionatzen dute, eta badaude erritzo batzuk hori erabiltzen dutela. Edo Israelen erabiltzen dute airea sartzen dute lurrazpian, ze karo, baita ere Israelen beroa dela eta bateriekin arazoak dituzte. Airea lurrazpian sartu, presio handiarekin, eta hori askatzen denean, berdin, turbinak mugitu, energia sortu. Bueno, hor aukera interesgarriak ez dakit, baina horiek ez dira inoiz nagusi. Ez dakit egia da, ez nagoela enjarrita gai horietan, aukera horietan, bai. Imaginatzen dut azkenean bere limitazioak izango dituztelako, edo ez direlako oso efizienteak, edo ze bestela, ziur nago askoz gehiago ikusiko genituzkela. Agian dira nola saiatu aprobetxatzen energia hau, naiz eta, bueno, erraz energia energia lortu, nola bait. Bi jakin min dauzkat, alde batetatik. Eta erabilpenarekin zerikusia eta birziklapenarekin zerikusia. Pila batek osotzen dituen materialak, adibidez nire bizikletak, baina ez dakit, bosei bizikleta dauzkat, asko gustatzen zaizkit, baina hauetako bat elektrikoa. Eta nabaritu dut, azken urteetan, bateria horrek behar bada 120 potentzia, energia, ez dakit zelan aurkeztu, galdu egin duela. Zer gertatu da bateria horren barruan hori kapazitate hori galtzeko? Hor, ni hipotesiak botatzen dituz, izan daitezke gauza ezberdinak edo gauza danak aldi berean. Izan daiteke elektrolitoa bera, adibidez degradatu izan dela, segun zein baldintzatan erabili izan duzun bizikleta. Degradatu da deskomposatu. Bere izaera molekularra aldatu da. Hori da. Horrek, orokorrean gero egiten du bateria ez duela hain ondo funtzionatuko, hainbeste energia metatuko kargatzen duzunean, edo oso azkar deskargatuko dela, hasiera baten. Gero materialak bera baita
degradatzen dira, haien propietatea galtzen dituzte, ez denborarekin baizik eta erabilerarekin. Edo biak, baina abiadura ezberdin baten. Ez baduzu bateria bat erabiltzen izorratuko da baita, baina ez da berdin izorratuko erabili barik edo erabilita. Orduan, horregatik materialak berak, elektrolitoa, gero baita segun zenolako karga motak egiten dituzun, oso kargatzen baduzu, adibidez, zerbait izorratzen duena bateriak da, bateria kargatzea eta mantentzea egunean, hor denbora guztian, horrek azeleratzen du degradazioa. Adibidez, elektrolitoaren degradazioa. Orduan, kargatzeko modua batzutan... Kargatu erabili. Ez utzi kargatuta. Adibidez, ni oporretan baldin manoa... Ez utzi kargatuta. Osa, utzi kargatuta, baina ez utzi korrontera kargatuta. Bai. Orduan da mugimendua dago. Dago korrontea pasatzen, eta hor materialak eta elektrolitoak degradatu aldira. Vale, ez utzi entxufatuta. Baina, kargatuta, arazorik ez. Kargatuta, bai. Baita ere, entzun dut, aipatzen dute beti, ez intxarun, kargatzeko, saiatu, bateria bukatu baino, lehen, kargatzea, bada, 100% dagoenean, 110%, baina ez utzi bateria hori energia guztia galtzea. Bai, hori antzerako zerbait da, baina beste alderuntz dala zerora heltzen zarenean horrek esan nahi du materialak daudela egoera baten non gero berriz ere kargatzerakoan hor, zientifikoki itzeina potentzial horietan gaudenean edo karga estatu egoera horretan gaudenean materialak baita degradatu aldirela lehenago. Orduan, beti esaten da komenia dela ez zeltzea 120 baino gutxiago eta kargatzerakoan 80% gorago baita edo motelago egitea edo 80 ustea. Orduan, bateria degradatuko da azkarrago bere osotasunean erabiltzen duzunean. Orduan, nik esango nuke horri buruz ez dagoela inbeste jakintza edo ez dela inbeste aipatzen bateria bat daukan zerbait erosten duzunean. Esango nuke, baina gu atzean gaudela baterien, analizatzen dugu, zikenosgigunean egiten dugu hori baita baterien aspirina erosten baldin baduzu, hor daukazu papertxo bat, ez daki zer, gomendazioak eta bateriaekin. Esango nuke, bata, ez utzi kargatzen eta entxufatuta inoiz. Ni adibidez, saiatzen naiz ekiditzea mobila kargatzea gauean. Gauean ohera joan eta kargatzen utzi. Egia da gaur egun mobilak daukatela, batzuk behintzak daukatela programatu, esan dezakezu. Hiltzen denean ez daki ze portzentaraino, itxaron eta ez segitu kargatzen. Eta hor, mobilak aurrerapenak izan dituzte horren inguruan, ez dut oso ondo kontrolatzen hori, baina badakit daudela moduak hori ekiditzeko mobiletan integratuta. Baina beste dozin dispositibo, bateria bat daukana eta ez dela hain inteligente izateko moduan, ez utzi korrontera entxufatuta. Beraz, gauan kargatzea ez da egokia, ze behar bada biru ordutan kargatuta egongo da. Ja dago kargatuta, baina jarraitzen duzu hor korrontea pasatzen eta nahi gabe eta poliki bateria degradatzen zoaz. Interesgarria. Bai, hori ni egia da saiatzen naizela ekiditzen. Batzutan ezait beste geratzen eta entxufatzen dut gabozoan eta esnatzen naizenean kendu. Baina badakit direla ordu asko. Hor daukazu zure ekotxorrakeri aholku ona, aipatu dizut, beti galdetzen dudala halako ekotxorrakeria zein den. Ni mobilarekin hori daukat. Vale, primeran. Eta ordenagailuarekin baita, ordenagailuarekin batzutan konturatzen nahi daukala entxufatuta etengabe, eta esaten dut, kentzen dut, usten diot bateriari deskargatzen, gero berriz ere kargatzen dut, baina ez kargatuta egotea etengabe. Ze badakit azkenean hori degradatzen duela, eta izorratzen duela bateria, eta izorratuko dela azkarrago, hori eginez gero. Eta gero baita temperaturarena. Beroan ez. Bai, beroak iditu. Bai, nik goratzen dut, baita ere, txikian nintzenean, edo txikiagoan nintzenean, aipatzen zutela eta frogatu nuen, bateriak izozkailuan sartu eta gero, nolabait hobeto funtzionatzen, ia gastatutak zeudenak eta hori mito bat da?
Ez dakit esango nuke Bai. Ni frogatu nuen, ez du gogoratzen emaitza. Ez temperatura altuak, ez oso basuak ez dira egokiak. Ez dira egokiak. Eta adibidez hortan baita lan asko dago, ze muga, eta limitantea gehienetan da elektrolitoa, erabiltzen den elektrolitoa, eta bere egonkortasuna temperatura basuan edo altuetan. Eta hortan lan asko dago, baina ez oso basuak, ez oso altuak. Ez dira egokiak. Vale. Bueno, egon gara hitz egiten alako aholkoak ematen eta, baina, bueno, aipatu nahi nuen, orain dela, beharra da, ja urte pare bat edo gutxi gora bera. Amsterdamen, Nemo Zientzia Museoan, Nemo Space edo Nemo, ez dakit, Nemo da Zientzia Museo Interaktiboa. Amsterdamen. Oso erabilita, oso museo bikaina eta programazio bikain batekin, eta baina sortu dute beste museo berri bat, ibaiaren beste aldean, oso hurbil, eta Nemo, ez dakiz erdeko izena, hor ikusi nuen erakusketa bat, oso polita energiari buruz, eta izena, erakusketaren izan zen Energy Junkies. Eta nolabait erakusten zuen, energia jonki batzuk garela. Osea, eta zenbat eta abantai gehiago, eta zenbat eta aurrerakuntza teknologiko gehiago, energia jasangarriak egiteko, energia prozesu zirkularrak egiteko, eta bueno, ez dakit alako teknologia abantaiak eta jakintasuna handituz doa, baina energiaren kontsumoa eta energiaren kontsumoa daukan eragin txarrak ez dira murrizten. Ez handitzen. Handitzen doaz, baina... Eta jasangarritasunari asko begiratu behar diogu justu horrengatik. Handitzen ari delako modu esponentzial baten. Eta gainera orain iarekin baita ere, osea, energi kontsumoa izugarrizkoa. Izugarrizkoa, bai. Bueno, hori pentsatzeko ez da, baita ere, baina oso interesgarria izan zen erakusketa hori ikustea, ze gainera baita ere aurkezten zuten gailuen, gailu elektrikoen evoluzioa, etzetan gailu zizke, orain dela bi egun ez geneuken gailu elektriko bat bez. Ja, bai, ez. Eta orain mugikorraren bateria barik geratzen baldin bazara, galduta zauz. Orain zer, nola bizi naiteke. Bihurtu gara oso dependente. Bai. Bueno, hori ja nolabait alako erronkak landu behar dira. Zuk adibidez, honetan egiten duzu lan, eta alako gaietan lan egiten duten ikerlariak, behar bada zure gaia ezain beste, baina aldaketa klimatikoan, pianistasunan, energian, adibidez toksikoen eraginean, osasunean, plastikoen eraginak osasunean, alako ikerketak egiten dituztenak, konturatzen dira zer nolako egoera larrian gaude. Bai, impactuak. Eta hori nolabait ikusten da baita ere, ikerlari batzuk aukeratzen dute, behitu nik egiten dut ikerkuntza, nire helburua da gauzak hobetzea, baina, nik hemendik, ez naiz pasatuko, baina beste ikerlari batzuk, bai, sartzen dira, edo komunikatzen, edo aktivismoan, egoera hain larria ikusten dutelako. Zein da zure kasuan, zure egoera, zure egoera mentala? Ja, ni aktivismoan egia da ez nagoela sartuta, baina nire bizimodua badakit bai dago enfokatuta jasangarritasunean, bai naizela oso kontziente gauzak daukaten toksikotasuna, ingurumenean, gure gorputzetan,
kontu handiz nahi, birziklatzen dut, adibidez duela, hondartzan egon nintzen azkenengoan plastikoa jaso nituen, ikusten nuen zaborra ikustea lurrean edo egon behar ez den lekutan urduri jartzen nau. Saiatzen naiz baita adibidez plastiko gutxiago erabiltzen, saiatzen naiz erosi behar dena erostea, ez erostea gaitik gauzak, kontsumoa murriztea, orokorrean gauza guztietan, gero elektrizitatearen baita erabilera, niretzen ez dituz ikusiko argoi guztiak emanda, edo dispositibo guztiak batera piztuta beharrezkoa ez bada. Olako gauzak bai kontzienteki ditut nire egunerokotasunean, eta zorionez esango nuke nire ingurukoek baita. Eta gero adibidez ikerketan ni baita oso zorrotza naiz, ikusten dena zerbait toksikoa, bai, agian eman dezake izugarrizko emaitz bat, izugarrizko lorpena, baina toksikoa den zerbait ikusten dudanean, hau oso toksikoa, hau ez doa, frogatu dezake zerbait, zientifikoki, baina ez da bidea. Bai, froga egiteko, orduan, baina ez aurrera juteko ez. Ondo, baina ez da gure helburua, ez da gu jarraitu behar dugun bidea, eta hori esango nuke, hori pertsonalki bai saiatzen naizela munduarekiko, jasangarritasunarekiko nire pausotxo txikiak ematea, divulgatzea aldudan neurrian edo hori ingurukoekin saiatzea bultzatzen gauza batzuk ikusten baditut. Hori alortatik bai. Hori zen urrengo galdera. Aipatu dugu komikia, music proiektu horreko komikia. Zurek Zik Energigune komunikazio arduradunak taldeak egindako lan bikaina. Zer besterik egiten duzue zuek komunikazio arloan zientzilariak baita ikerketa zentruak eta komunikazio atala jasangarritasun hori nolabait kaleratzeko, helburu horiek kaleratzeko behar bada gazteetan kontzientzia sortzeko. Agian hain linkatuta jasangarritasunarekin ez, baina bai gure zientziarekin. Azkenean egiten dugun zientzia da energia berriztagarrien, energia metatzeko, biltegiratzeko teknologiak. Orduan, gure arloan, modu horretan bai, adibidez ni joan izan da naiz eskoletara, enfokatzen dugu gehiago zientzia bultzatzera. Eta hortan bai eskola ezberdinetara joan izan gara, gure bizitza pizkat kontatzera, gure profesionaltasun bidea azaltzera, egiten duguna azaltzea. Agian ezain jasangarritasunera begira, baina bai bateriak nola lagundu aldiguten, naiz eta gero izan bere gauzatxoak. Eta baita orain emakumeak zientzian egun hauetan egongo direla olako aktibidadeak, bai Zik Energiguneko batzuk gaude divulgazio aktibidade horietan sartuta egiten duguna divulgatzeko eta modu batean hori ingurugiroko jasangarritasuna baita aipatzeko. Ederto. Aipatu duzu baita ere orain komunikazioaren helburu bat dela jakinaraztea zer egiten duzue, zer den zientzia, zelan funtzionatzen duen zientzia, ia segurazki baita ere neska eta neskei begira erakustea zu bezalako adibideak, ingenieritza, ikerlari. Gainera ikerlari izatea dauka bantai asko, ez da? Osea, kongresuak, bidaiak, ezagutzea, jende interesgarriarekin egotea, nolabait garunari bueltak ematen dion pertsonak, eta hori nagusiki ez bakarri bere arloan, baina orokorrean eta ingurugune interesgarriak dira, ez da?
Eta gainera zure lana gustatzen zaizu. Bai. Beraz, hori alako mezuak eramaten dituzu neskei, eta bueno, gazteei orokorrean, eta ze uste duzu, baita ere zure esperientzia personalari begira. Zer hobetu dezakegu hezkuntza prozesuan, nolabait bokazio zientifikoak edo alako STEAM, zientzia, teknologia, ingenieritza, matematikak, arteak eta bultzatzeko. Bultzatzeko edo behar bada bultzatzeko ez da gustatzen zaidan hitza, baizik eta horren jakin mina daukaten ezagut nahi dituzten gazteei laguntzeko. Eta batez ere baita ere frogatzeko. Zuk egiten dituzun gauzak ikerketan hasi baino lehen ez dituzu inoiz frogatu. Hori gure belaunaldiak ez ditugu aukera horiek izan, biok elkartearen helburua da hori aldatzea, eta aukerak ematea, berentazko zientzia lantzea. Zer aldatuko zenukezu, edo zer nek esaten dizut, hemen daukazu, ez dakit, 1.000 euro. Zer egin zenuke hori nolabait aldatzeko? Lehen da bizi txikienetatik hasi. Eta hori, behitu, zorionez, egia da, esaten duzuna, guk ez dugu bizi, baina pasaden urtean, egon nintzen, nik 3 urterekin nengoen eskolan, zientzia gela inauguratzen. Hori izan zen politena. Izan superpolita, zientzialari moduan egotea, zure eskolan zientzia gela inauguratzen, izan zen Aipatu, zein da zure eskola? Zen Ángel Ganivet. Santa Lucía, bueno, dira da Santa Lucía, ez dakit den 3 urtetik 6 urtetara, eta gero 6 urtetatik aurrera, Santa Lucía eta Ángel Ganivet, Gasteizen. Eta hor, oso txikitatik dauzkate orain bere tailertxoak, energia potentziala, nola lortzen den ikusteko, marruskadura indarra, gauza fisiko-kimikoak, mikroskopio txikitxo batzuk zituzten baita, montatu duten gelatxo hortan, orduan. Hori adibidez ja aurrera pauso bat da. Oso txikitatik, zientzia gehiago bizitzea, gehiago ulertzea, oso txikiak dira, ulertzen dutena, baina... Oso bizkorrak, ni txikiekin nagoenean, harrituta geratzen nahi zer nolako galderak botatzen dituzte benetan, baina harrituta. Nolabait ez daukate beldurrik, zerbait ezegokia esateko. Eta dauzkaten galderak benetan sakonak izan daitezke, eta nire gratzen naiz... Batzutan erantzun ezinak gauretzat. Hostia, benetan oso esperientzia polita da txikiekin lantzea, eta txikiekin lantzen duzunean zientzia hezkuntza oso modu berezi batetan landu behar duzu. Hor, aditu asko daude, eta horretan gabiltza beste irakurtzen eta ikasten txikiekin lan egiteko. Orduan niretzat hori, hor ja txikitatik zientzia sartzea, zientzia modua praktiko batean sartzea, baina esango nuke eta nire lagun irakaslei esker baita badakit hori egiten hasten direla, ja eskola ikastoletan, eta gero baita ja pizkat nagusitsuagoak direnean, eta hau ja ez da eskolen aldetik baizik eta enpresen aldetik edo ikerkuntza zentruen aldetik ate ireki gehiago egitea. Gu adibidez, Ziken-Ergigunen bai egiten da, ez dakit nola ditzen den, baina noizbehinka datos ikasle batzuk, ez dakiten egun bat ikertzaile batekin, ez dakit oso ondo ze kontestutan dagoen sartuta, baina dator, batzutan datozte klaseak eta saltzen zaizki gauzak eta ikusten dituzte gaura, baina claro, dira klase handi bat, orduan ez dira laborategian sartzen. Baina egin izan dugu duela urte batzuk, agian azken aldian ez goen beste egin, baina pertsona bat ikasle bat etortzen zela ikertzaile batekin eta egiten zirela gauzatxoak laborategian. Orduan, alde hortatik, aldea ez da hizkuntza, baizik eta dira enpresa pribatuak, edo unibertsitateak, zentru teknologikoak eta bar, ez ate irekiak, ez bakarrik ikustea, baina albidetzea jendea
modu mugatu baten, baina olako aukerak ematea. Posten nazasko hori ipatu duzulaz. Eta hemen ni botako dut nirea. Egon, eta, bueno, hau da, aholkua, baita ere, unibertsitateko arduradunentzat, baita ere politikarientzako eta administrazio eta bar, eta udaletxeak eta bar. Eta, bueno, badakite aurrerapen asko gertatzen ari direla, zuk aipatzen duzun eredu honetan. Nik orain dela gazte batzuk egon naiz New Yorken eta bertan egon naiz bizitatzen unibertsitateak. New York University, NYU, eta hor bertako fabrikazio laborategia ikusi dut, izugarrizkoa, eta baita ere, hor oso teknologikoa, digitala, eta fabrikazioa, diseinua, eta lantzen duten, nagusiki Fab Lab edo Maker Lab horietan, baina baita ere daukate Wet Lab, hau da, biologia lantzeko atal bat. Egon naiz baita ere begiratzen Columbia Universityko laborategiak eta autobusak. Daukate autobus mugikorrak, BioBus, autobus biologikoa. Hori da Bioken elkartearen helburu bat, halako autobus elektriko bat, laborategi mugikor bat eskoletara eta herrietara mugitzeko, eta herri txikietara heltzeko, eta zientzia, biologia eramateko, toki guztietara. Eta gero egon naiz baita ere, Rockefeller Unibertsitatea dauka izugarrizko laborategi bat, eta orain ja daramatza 20 bat urte, ikasleak hartzen, eta ikasleak benetazko zientzia, esperientziak, esperimentuak, PCR-ak, genetika egiten dute lan animali ereduekin, pasada bat. Zer gehiago, DNA Learning Center, Cold Spring Harbor laborategia, hauek daramatzate 30 urte baino gehiago, ikasleak hartzen, high school ikasleak, hau da, institutuko ikasleak hartzen, udako kursoak egiten, proiektuak egiten, izugarrizko programazioa. Beraiekin eta Kutxa Fundazioaren diru laguntzarekin, aurrera eman dugu proiektu bat Gipuzkoan, pasan urtean, 25an, eta proiektu honen atal bat izan da Media Lab Tabakaleran egin dugu kurtso bat, biologia molekularra kurtso bat, gazteak genetika molekular teknikak, DNA barcoding deitzen dena, barrakode genetikoa, nolabait barrakodeak bezala, digitalak bezala, hauek genetikoak dira, eta hauen bidez jakin dezakezu espezien klasifikazioa egin dezakezu. Egin dute hori guztia, egin dute ADN-a atera, PCR-a, ADN hori onditzeko gel bat, elektroforesis bat ikusteko PCR-ren emaitzak. Bertan egin dute sekuenziazioa, hau da, ADN tarte horren ATGC hori, sekuentzia hori ikusteko nanopore deituriko teknika berri batekin, bertan egin dute, eta aztertu dute beraiek, sekuentzia horiek, bioinformatika programa baten bidez, eta beraiek ikusi dituzte zer nolako emaitzak lortu dituzte, zer nolako espeziak identifikatu dituzte, eta orain GenBank plataforma batetan, non nagusiki zientzilariak sartzen dituzte beraien emaitzak, gazte hauek, guk hor gabiltza, beraien emaitzak sartzen, beraien abizenari lotuta. Alakoak bultzatu behar ditugu. Eta unibertsitateen kasuan, hemen norbaitek entzuten baldin badu unibertsitatetik, aipatuko nuke Bioscope, Ginebran, eta Le Probet, Lausannen, Suizan, izugarrizko programazioa daukate, umei eta gaztei bideratuta. Eta hortik pasatzen dira urtero,
milaka gazte, milaka dauzkaten laborategietatik lantzen dute zientzia atal guztiak, zientzia, teknologia, gizarte, lotura horren atal guztiak, eta nabaritzen da, hor Suizan, alako hezkuntza jaso duten gazteak. Osea, beste gauza bat da, benetan, beraien garuna, a ber, ez dut jarraituko, baina eske nabaritzen da alako esperientziak euki dituztela, eta gainera unibertsitaterako hori da super ona. Eta badakite zer daukaten gustoko. Bai, osea, nik uste dut olakoak dela bultzatu behar duguna hemen gehiago egotea. Aipatu zuen adibidea, baina inbertsio txiki batekin emaitzak izugarrizkoak izan daitezke. Orduan, ni hori aipatzen nuena olako gauzak gehiago. Ni gaztean nintzenean eskertzen nuen batzutan ate ireki batzuetara nijoanean. Nire aitaren lantokira nijoanean. Bai, zure aita, karo, gurasoak zientzialari. Bai, orduan. Zure aita Fisikoa. Eta, karo, bere laborategian sartzea, eta? Bai, hango lekura joatea erakustea naiz, eta laborategian bat ez sartu, baina kanpotik ikustea egiten zutena. Horrek niri lagundu ninduen ikustera benetan zientzia gustoko nuela. Orduan, eta izan nintuen bi esperientzia, ez gehiago, ez nituzke gehiago izango. Claro. Baina, adibidez, Ziken ergegune dago Minanoko Arabako Parke Teknologikoan, eta egun batean izan zen hori, hango enpresako ate irekiak. Eta ara joan nintzen, eta hurrengoko urtean izan zen, ustut, unibertsitatean ja sartu nintzela. Alako esperientzia murriztuak, izugarrizko eragina daukate, pentsatu hor gauzak garatzen baldin bat ditugu, eta egia esateko ez dugu ezer asmatu behar, osea, kopiatu. Eske, mesedez, irten hemendik, ikusi zer dabiltzate besteok egiten. Eta hemen kopiatu. Eta kopiatu, moldatu, baina kopiatu. Edo bestela, biok elkartarekin hitz egin. Eta laguntzeko. Alako bidaiak nik asko egin ditu. Eta beste alde batetik, laborategi komunitarioak. Hau da, herrietan, Urban Labs, laborategi komunitarioak, edonori irekitak. Eta nun gurasoak umeekin, edo helduak, aitzitze, amama, aita, ama, seme alabak, edo gazte taldeak, nun hor askatasunarekin zientzia, teknologia, eta batez ere baitere hori jasangarritasunare begira, naturarekiko elkarpena bultzatzeko, alako tokiak behar dira. Eta aipatu behar dut, berri on bat, hor daukagu herri bat, Bizkaiko herri bat, eskatu egin duela alako biolaborategi herritar bat sortzea, eta hor gaude proposamena hori lantzen. Ederto, hori gustatu zait aipatu zuna, eta ni nere liburua aipatu dut, ez da? Baina oso ondo beharrezkoa, guztiz beharrezkoa. Bai, ia mezu hau heltzen baldin bada, eta batez ere baitere kompetizioa murriztuz. Hor baiti kompetizioak, eta zientzia kompetizioak, eta aian orden adituena, ez, kompetizioa, ez, elkartzea, eta ondo pasatzea. Gauza garatzea elkarrekin. Guztiok irabazten dugu, baina bueno. Eta bukatzeko, edo ia bukatzeko, aipatu ditugu gauza pare bat, zientzia divertigarria dela, zientzia lantzea, zure lana, hainbeste aukera onak sortzen ditu, baina baitere aipatu dugu toxikotasuna. Eta baita ere, aipatu dezakegu, zientzia izan dela nahiko toxikoa atzerrian emakumentzako, argi gorria. Gauzak hobetu direla, asko, oraindik lana egin behar dela, ez? Baina zure esperientzia persona zelakoa izan da, alako ingurune toksikoak aurkitu dituzu, ala ez?
Nik hemen esango nuke ezetz, ni, unibertsitatetik beti egon izan gara emakumezko gizonezko antzerakoak, ez dugu inongo toxikotasunik izan. Eta gero, bai, lanean hasi nintzenean berdin. Ziken ergigunen, oraintxe bertan ez daukaz zenbaki zehatza, baina izan gara erdi gizoneko emakumezko, inoiz... Buruzagiak onak, bai, inoiz ez, lagungarri. Bai, inoiz ez dut bizi izan inongo diskriminaziorik emakumea izateagaitik. Nire izan dituan bi liderrak gizonezkoak izan dira, gaur egun, eta beti aukerak eman izan dizkidate, inoiz begiratu barik emakumezkoa edo gizonezkoa nintzen. Azkenean... Ez dago ezberdintasun bat egiterik, baizik eta bakoitzak erakusten dituen gaitasunen arabera, aukerak eman batzuk edo beste batzuk. Bai egia da, atera izan naizela txerrira urte hauetan zehar aldi batzutan, eta hor bai ikusi izan dudala, ez diskriminazio bat baizik eta emakumea ez dut hainbeste ikusi. Emakumeen sarrera ingeniaritza horretan ez dut hainbeste ikusi. Atzerrian, adibidez zein herrietan? Alemanian, eta joan nintzen baita lehenengoko kongresura izan zela Atenasen, baina hor geunden leku guztietako jendea. Harritu ninduen, zen nire lehenengoko kongresua bizitzan, harritu ninduen ikustea hainbeste gizonezko. Nini joan nire lankide batekin emakumezkoa dela baita, eta zen, eta emakumezkoak non daude. Oso asko harritu ninduen, eta gero Alemanian egon naiz baita 3 aldiz, eta azkenengoan duela 3 urte, ez gehiago. Harritu ninduen nola zentru teknologiko hortan, zientzialari gehienak gizonezkoak ziren. Zeuden emakumezkoak, baina oso portzentai txiki, eta gainera han bertan aipatu nien hangoko izan nien. Harritzen nau. Eta? Zer berezirik, ez? Alemaniarrak ez zuten mugitu ez da begiak, ez da? Ez zuten ez eraten, egia da, baina, horrela da. Bueno, Alemanian berdintasun asko dago, ni baita gogoratzen dut adibidez Maastrichten bizi nintzen, eta Aachen hurbil dago, eta Aachen da dauz unibertsitate teknikoak. Eta Aachenen irteten zara tabernetara edo kaldetik nagusi gizonak. Gizon pillo, alemanar teknikoak, eta behar bada ez da ingurugino egokiena edo alaitzuena ez da emakumeentzako, ez da, baina, bueno. Ni lehen adibidez, aipatu gola nola zientzia sartu, zein momentutan edo, adibidez, emakumeak zientzian, hori egia da urteetan zehar izan dela emakumeak ez da zientziarako balio edo erreferenteak beti izan dira gizonezkoak. Orduan, orain bai egin dezakeguna da emakumezko erreferenteak sortu. Urteetan zehar egonda diskriminazio bat, eta nik uste oraindik gaur egun arrastratzen gabiela pizkat duela urteetan gertatu den diskriminazio hori. Emakumezko erreferenteak falta izan zaizkigu. Orduan, hori da, baita, ni lanean ez ditut, Alemanian ez nituen emakumezkoak aurkitzen, baina hori izan nahi du emakumezkoak ez dutelako ikasi, agian ontarako behar diren ikasgaiak. Eta hori zergatik, agian eskolatik edo aukerak eta horiek ikusten zituztelako gizonezkoentzat. Zergatik erreferenteak gizonezkoak zirelako. Orduan, zientzia txikitatik sartu behar dugu, eta emakumezko erreferenteak ja azten gara sartzen, ja danak, munduan kontziente gara, hau asko gertatu da baita, ez dago eskultura de un hombre de no sé qué, orain oso kontziente gara egon bar direla gizonezkoak eta emakumezkoak. Duela urteak emakumezkoak gutxiago ziren, baina behintzat eman behar diegu zeukaten lekua, eta gaur egun berdintasun hori bilatzen saiatzen. Ni beti esaten dut baita, ez da, berdintasuna emakumezkoai eman behar diegu beren lekua, baina orokorrean jendeari. Banatu bari gizonezkoak edo emakumezkoak garen, baina egia da duela urte, gutxira arte diskriminazio bat egon dela. Emakumea zerbait ondo egin, baina gizonezkoari eman aipamena.
Orduan hori da aldatzen goazena, nik uste dut, eta ni joan naizenean eskoletara txarlak ematera emakumeak zientzian esaten nuen, ez dugu bereiztu behar. Emakumezkoa, gizonezkoa garen, da bakoitzak balio duena, bakoitzak lortzen dena, orduan, zegoen diskriminazioa kendu eta bizitzak eramango gaitu berdintasun batera. Aukera berdinak baldin baditugu, Bai. eta gainera gure nahiak, gure jakin nahiak eta lantzeko aukerak baditugu, hor helduko gara. Bai. Hor helduko gara. Osea, aukerak Orduan, sortu eta aukera berdintasunean berdinak. tratatu jendeari eta listo. Bueno, Orduan, orain bai. referente zuzara, gaur bereziki. Espero norbaitentzat. Bai, noski, baina garrantzitsua da ikustea baita ere, ze askotan baita ere referenteak beti da Marie Curie. Bueno, Ez. emakume, Pertsona normala gara. Da, gazteak, emakume. hemengokoak, hori, Zientzialari, bai. zu bezalakoak. Hori, uste dut, garrantzitsua da referente bezala. Bale, ja, bukatzeko orain bai. Bueno, aipatu behar dut elkarrizketa oso interesgarria izan dela. Benetan gozatu indut, eta espero dut entzuleak baita. Behar bada zure ikastetxeko ikaslei baitare gustatuko zaie, eta uste dut alako podcast hauek erabilgarri zin daitezkela baitare hezkuntzarako. Bai, bai. Ja, bukatzeko, daukazu aholkuren bat, bota nahi duzu, ez da beharrezkoa, baina aholkuren bat, bai gaztei begira, edo orokorrean, nolabait jendearen bizitza hobetzeko, ingurugunea laguntzeko, gizartea ez dakit, aholkuren bat. Bai, esango nuke jende dan, gizarterako ahulku moduan, pentsatzeko usten ari garen inpaktuan, munduan, saiatzea hau minimizatzen, gure eskutan dagoen edo zer egin, gauza txikiak izan arren, impactu, sortzen ari garen impactu handi hori murrizten lagunduko dute. Eta gero, beste aholku bat, ja, emakumeak zientzian begira, neska gaztei, ardurarik ez izatea zer ikasi zer ez, aukeratu nahi duzuna, guztiok gara baliogarriak guztirako, eta orduan hori baita bultzatzea emakume referenteak izatea, eta hori lortzen ari garela, orduan, hori, ez atzera begiratzea baizik eta aurrera, eta danok daukagula gaitasun berdinak eta berdinak garela edozen gauzen aurrean. Eta azken batean, zientzia zukaldaritza bada. Hori da. Orain arte, zukaldean egon zarete behartutak. Orain beste modu batera trasladatu daiteke. Zoritxarrez, baina, nolabait, bai, garrantzitsua da aipatzea, zientzia dauka mito asko ingurunean, eta hauetako mito bat da super zaila dela, eta nolabait izugarrizko sakrifizioak egin behar direla, hori zoritxarrez apurtzu bet bai. Baina baita ere garrantzitsua da gustoko izatea. Eta, egiten duzunaz gozatzea. Hainbeste ordu erabiliko duzu zure lanean, bizitzan zehar, espero dut urrengo belaunaldiak zenbat eta ordu gutxiago, baina oraindik hainbeste ordu aukeratu gustatzen zaizu da. Eroso zauden eta berdin da, hilapaindegia, zientzilaria, zukaldaria, gustoko, benetan aholku hau da gizarte osorako. Zientzia edo zein. Eta gauzak frogatzea. Eta berdin duela. Txikidanik frogatzea. Ederto Maria, mila esker biokologia podcast honetan parte hartzea gaitik. Eta, baita ere posten naiz asko elkar ezagutu garela. Eta, jarraituko dugu harremanetan
inoiz biok elkartearen laguntza behar baduzue, mesedez aipatu. Ja, orain bai ezagutzen zaituzte. Bai, eta zientzia elkarrekin komunikatzeko, edo zientzia kaleratzeko, edo nahi duzun gauzetarako. Baita ere gure hemen Bilbon daukagun laborategia ezagutzeko, ikusteko laborategi irekia eta txikia baina potentea. Beraz, beti zaude gonbidatuta. Eskerrik asko. Eta baita ere podcast honetara itzultzeko. Vale. Vale. Eskerrik asko. Zuri.